Kaixo Olentzero eta Mari Domingo. Zer modu zabiltzate? Etorriko zate aurten Bergarara? Kriston gogoa daukagu zuek gure etxeetara etortzeko, baina ez dakigu posible izango duzuen. Guk babespada prest daukagu gure gutuna zuentzat. Noski baietz. Kaixo maitiok. Dagoeneko urtebete pasatu da, azkenengoz zeuen etxetik pasa ginenetik. Bai, egitxa da. Baina badakizue, aurten, pandemia baten barruan garen. Orduan, batzuk egongo die, igual, pentsatzen, pizkat kezkatuta, pentsatzen guk ez gala etorri bien aurten. Baina, bueno, tranquil egon. Olentzero eta Bixok, joangoan zuen etxeetara, beti bezala, ez da Olentzero. Bai, basekarra. Eta hori bai, joangoan neurri danekin. Osake, ondaren neurri danak betetzen. Joangoa, maskarilekin, baita garbitzuko ondo eskuak, ondo eruateko eta zuen etxera, alde batetik bestera ibiltzeko, zuen etxean eta gauza ondo lagatzeko zuen lekutan. Zuen esaten duzuen lekutan, nahan lagako aurten be gauzak. Ez da? Hori da. Eta, beste alde, aurten, ezingo dugu beste urte batzuetako pasakerik egin. Ez. Badakizue, jende asko pilatzen dan tokixan, koronavirusa batetik bestera ibiltzen da jendia kutsatzen. Bai. Pozik ibiltzen ginen bagu, kantuan kalietan zian. Baietz. Bueno, zelako esperientzia eta zer emozio bat. Hori da. Hurrengoan izango da. Bai. Eta gogoratu, Bergarako udaletxeko atarixan, ipiniko dugula saski eder bat zeuen eskutitzak lagari zuen. Eta eskutitzakin batera, lagatzen baldin baduzue, marrazki eder horrek zeuek egiten dozuena koloritsuak eta gu oso eskertuta egongo ba. Orduak eta arduak pasatzen ditugu, zera marrazki horrek eta ikusten, ezta? Basarri zen eta zelako ondo harek ikusten. Iza urte oso egoten haurek izten. Kriston artista zarete. Bai. Bueno, ba. musio handi bat eta animo guztiei.